Ongi etorri txirrindularitza zaleok beste egun batez txirrindulariak.comera. Benetan aste interesgarria bizitzen ari garela txirrindularitza zaleok. Giroko azkeneko astea beti berezi izaten da, beti taponeak izaten ditugu eta aurten tapon bereziena falta zaigun arren, astelehenekoa falta izan zaigun arren moztuta geratu zalako eta gainera izan gendulako ikusi, baina azke baditugu goguak txirrindularitzaz gozatzeko eta giroak horretarako aukerak ematen dugu. Gaurkoan, elkarrizketatu berezi bat izango dugu. Berezia ze, azkenen giroari buruzko liburu bat idatzi berri du eta argitaratu berri du gazteleraz, euskalduna da bera, eta berarekin nintzen dugu liburu honetaz eta nola ikusten duen aurtengo giroa eta batez ere gure garai hontako txirrindularitza. Gure gaurko gonbidatua Ander Izagirre dugu, esan bezala kazetaria eta idazlea, hainbat liburu idatzi dituela, bi nahi ditugu txirrindularitzari buruzkoa, Plomo en los bolsillos, Frantzeko turrari buruzkoa, eta bestea Como ganar el Giro bebiendo sangre de buey, argitaratu berrikoa giroari buruz. Beraz, ongi etorri Ander, eskerrik asko gurekin egoteagatik, eta esan duguna, liburu atera berritan, jakin nahi dugu, zer aurkitu dezakegu zure liburu berri honetan? Nik uste dut abentura liburu bat dela batez ere, txirrindularitza da abentura horren gidea edo, baina, bai, giroak ematen du asko oso, txirrindularitzako historia oso digarria kontatzeko eta baita ere herrialde oso baten bilakara, ez? Italian mundu gerrak zeudenean edo diktadura faxista bat zegoenean, giroa ere asko aldatzen zen eta garaiko txirrindulariek eure bizitza baldintzatuta ikusten zuten. Orduan da, giroaren historia bat, hasieratik Italiako ziklismoaren historia bat, giroan zentratuta batez ere, gure egunetara iritsi arte. Giroa eta txirrindularitza izugarri aldatu dira, ja ez daude etapa horiek, 12, 14, 20 ordutakoak, ja ez dira 200 kilometro egiten egunero, oso diferentea da, kirolaren profesionaltasunak ekarri du abentura zale hori edo epikotasun hori pixka desagertu dela. Nola ikusten duzuzuk, hainbeste aldatu da txirrindularitza? Nik neurri batean ulertzen dut lehen egiten ziren zenbait etapa ezin ezpabilidatekela orain eta ondo iruditzen zait. Orain epika handiaz ikusten dugu, ez dakit Gabian gertatu zen 88an edo Bondone mendian elurretan iritsi zirenean banan-bana eta gehiena gainera kotxean sartuta iritsi ziren sekulako elur ekaitza baten ostean. Orduan, horrelakoak mugatu behar direla nik ulertzen dut. Azkenean kirola da, ez dugu bizitza arriskuan jarri behar neurri batean, ez? Baina, gaurkoa du daukat, ez dut argi ulertu, ezaten dute, baldintzak ez direla hain txarrak, okertu daitezkela eta horregatik ez dituzela sartuko, horrek harridura pixka bat sortzen du, ez? Giroak beti arriskuak hartu izan ditu, maiatzan gaude, oso mendi altuetan sartzen dira, eta oraingoz errepidea garbi dago, euri ari du eta hotza egiten du, baina badezkate medioak horri aurre egiteko. Ez dakit, bertan egon gabe zaila da, baina pena ematen du, giroaren ezaugarrietako bat bada, pixkat muturreko baldintzetan egindako txirrindularitza izaten dela. Epikotasun falta hori beti zaleok sumatzen dugu gehien. Hoi da pixkat batzutan falta zaiguna ez, epikotasun hori, portuak, elurra, euraldi txarra, hoi nahi dugu, baina si akaso batzutan osasuna eta segurtasuna beti bermatu behar dira. Bai, eta giroak badaki hori eta adibidez, beste egunean Montaltxinoko etapan asfaltatu gabeko bidetatik sartu zituen txirrindulariak, hain zuzen ere horren bila, ez? Nostalgia indartsua da, gustatzen zaigu pentsatzea orain dela 1 urteko txirrindularitza posiblea dela. Pixkat idealizatzen dugu, iraganean ere baziren, eta horren konstantzia badago kroniketan, baziren etapa luze aspergarriak ezer gertatzen ez ziren etapak txirrindularitza holakoa eta horrela ulertu behar dugu. Orduan, garaian garaiko zailtasunak eta emozioak mahai gainean jarrita posible da txirrindularitza oso erakargarri bat, superbibentzia proba bat bihurtu gabe, ez? Orduan, ez dakit, oreka horretan jokatzen dugu, giroak uste dut normalen arriskatzen duela turrak baino gehiago adibidez, baina, gaurkoa bezalako, ez dakit ezustekoak edo decepzioak gertatzen dira. Zure liburuan kontatzen dituzun istorio gehienak orain pentsa ezinak dira.
orain dana diferenta da, askoz kontrolatuago dago dana, ez da hain ausazko kirola. Zure ustez, gure garaiko txirrindularitzarekin hainbeste istorio bitxi idatzi daitezke? Bai, gure gizartea oso desberdina delako, horregatik harritzen gaitu, ez? Eta segurazki gaur egungo historiak 50 urte barru kontatu ezkero harrituko lirateke asko, ez? Garai hartako giroa, superbientzia proba bat zen, gau ez ateratzen ziren, 200 kilometroko etapak egitera oso bide txarretatik. Ziklistak niretzat interesanteana pertsonaiak dira, ez? Nolako pertsonaiak diren, ez dira gaur egungo puntako kirolari neurtuak, ez? Hasierako giroetan, lehenengo giroa irabazi zuena igeltzero bat zen. Ziren gero soldadu izandakoak mundu gerran, eta bizikleta gainean ametralladorak eramaten ibili zirenak alpeetan, adibidez, gero giroak korritzera joaten zirenak. Ez dakit, Kopiren ekipoan zeuden Bigarren Mundu Gerran fasistekin egondakoak eta komunistekin egondakoak, eta baitaren nazien konzentrazio esparru batean egondakoak, gero elkartu egiten zirenak, karrera bat irabazteko Kopirekin, hau da, pertsonaien galeria hori ere oso desberdina da, gizartea ere desberdina delako, eta gu orain irakurle bezala harritu egiten gara alde handia dagoelako, gure garaiaren eta garaiaien urtean. Arreta gehien deitzen duten istorio batzuk dira Bigarren Mundu Gerra garaian, mundua bitan banduta zegoela, fascismoa eta kapitalismoa, liberalismoa, ikusten dugu nola Italiako giroan eta beste lasterketa batzuetan alde batekoak eta beste aldekoak elkarrekin ibiltzen zirela tropelean, eta inkluso kasu batzuetan talde berdinean helburu berdin batengatik lehiatzen zutela ideologikoki edo gerra momentun bi aldetan egondako txirrindulariak. Garai horietan ere denetatik zegoen, polarizazioa oso larria izan zen, Italia gerra zibiletik gertu egon zen mundu gerraren ondoren, batetik komunista, sozialistak zeudelako, beste batetik demokrazia kristaukoak, baina egia da, adibidez, Fiorenzo Mañiren historia, niri asko gustatzen zait. 3 giro irabazi zituen, oso txirrindulari mirestua izan zen, baina beti izan zuen itzal bat, Bigarren Mundu Gerran aritu zelako fasisten guardian izena eman zuen, eta gerra bukatu zenean, epaiketa bat egin zioten, berari eta beste batzuei, partisano batzuen masakrean parte hartu omen zuelako, ez zegoen bat ere argi beran egon zen ala ez. Ihes egin zuen, ia 2 urtez desagertuta egon zen, azkenean absolbitu zuten arte, eta orduan bueltatu zen giroa korritzera. Hala ere, jende asko kontra izan zuen, eta txistua jotzen zioten, iraindu egiten zuten, fasistekin ibili zelako, beti izan zuen jendaren mespretxu hori. Aldi berean, bere lagunik minena pelotoian Alfredo Martini zen, mundu gerran partisano izandakoa komunistekin batera. Beraz, argiak eta ilunak daude, eta batzuetan berriz adisketutako jende horrek talde berean parte hartzen zuen, eta holako historia optimistak ere bat zeuden, beste batzuetan gorrotoak luze iraun zuen, denetatik pixka dago, eta nik uste gizakiaren portaera panorama beratxe hori dela interesa ematen diona liburuari edo historia hau. Sarrean esan dugun bezala, zure bigarren liburua da, txirrindularitzari buruz, egia da gero beste gai batzuetaz gehiago idatzi dituzula. Nola izan da liburu hau idaztea, pandemia garaian, nola unzaizu hau, eta hirugarrena etorriko da bueltari buruz edo ze plan dituzu? Bai, ez dakit, urrengo itxialdian, urrengo pandemia iristen denean agian izango urrengo liburua. Bai, nik turrari buruzkoa orain dela guk urte asko idatzi nuen, 15 urte, edo ez dakit, gero berriz editatu zen, kapitula gehitzen joan naiz, beti bizirik mantendu den liburu bat izan da, honekin ere gertatu daiteke, nik nahiko nuke azken atal bat idatzi Mikel Landari buruz adidez, pertsonaia oso interesgarria iruditzen zait, baina, denbora behar da, Eta hemendik aurrera, ez dakit, nik ez dakat asmorik horrelako beste libururik idazteko orain epe motzean, baina urte batzu pasatzen direnean, ez dakit, adibidez Euskal Herriko itzulia erakargarria egiten zait, oso historio berezia dauka Euskal Herriko itzuliak. Eta bestela txirrindularitzak ere ematen du gauza batzuetarako, hor dago beste liburu bat Pirenaik idatzi nuena, bizikleta bidai bada Pirinioetan, kazetaritza kronikak kontatzeko balio duena. Esan nahi dut, txirrindularitza konpetizioa dago batetik, baina bestetik txirrindularitzak ere ematen du aukera bidaiatzeko, bidai bat kontatzeko edo beste txirrindularitzarekin zerikusia zuten historiak bilatzera joateko ere bai. Niretzat bizikleta da oso asmaketa ona kazetaritza lan egiteko.
Euskal Herriko itzulia aipatu duzu, gure karrera itzulia olako liburu bat egiteko emango luke, hainbeste historio bitxirekin, egia da, itzuliaren sorrera 1920 hamarkadan dela, benetan hamarkada eroa izan zala eta bitxia mundu mailan eta gurean ere, itzuliak emango luke horrelako liburu baterako. Bai, Bartalek irabazi zuen, adibidez, itzulia, gero Anquetilek irabazi zuen, egia da urte askotan ez dela ospatu. Horrek bentaja dauka gertuko testigantzak ere jaso ditzakegula. Nik oraingo liburu honetan, Giroari buruzko liburuan, Marino Lejarreta eta Miguel Mari Lasa elkarrezketatu nituen, ez? Gure ziklista italiarrenak direlako segurazki eta Giro asko maite izan dutenak eta han lehiatu direnak. Itzuliari buruzko liburu batean, eskura izan genitzake testigantza bizi asko, ez? Horrek. Baina bueno, ez ditut kaskoak berotu nahi orain horrekin. 80 urte barru nola uste zu izango dutela Giroari buruz? Horrelako epikotasunez, modu diferentean, uste duzu 80 urte barru horrelako historia kontatzen jarretuko gehala? Ezin dut etorkizuna asmatu nolako izango den, baina seguru nago denborak beti ematen du harridurarako aukera. Seguru nago oso harrigarria egingo zaiela gure gizarteko gauza asko harrigarriak egingo zaizkiela, ez? Eta nik ez dakit ze gertatuko den urte hauetan, agian gertatu daitezke adibidez, pandemia garaian gaude, oraingoz ez du eragin askorik izan aurte, baina iaz Giroa urrian egin zuten, hori historian ez da sekula gertatu, hori ere kontatu beharko da, zen girotan bizi ginen. Eta zuk imagina ezazu, aurten maila rosa jantzita duen ziklistak bere taldean COVID positibo batzuk gertatzen direla eta kalera joan behar duela. Hori gertatu daiteke eta hori izango litzateke historian inoiz gertatu ez den zerbait, ez? Pandemia batek eragina izatea. Beraz, inoiz ez dakigu zer gertatuko den, baina seguru nago 1000 historia gertatuko direla 20 urte barru ere harrigarriak izango direnak. Beraz, nik uste denbora nahitaezko lehen osagaia dela historiak harriduraz ikusteko. Azkarrik asko, Ander, azkeneko galdera inbarizut da garrantzitsuena, noski interesatuta dagoena non erosi dezake liburua? Bai, bueno, liburu hendetan erreza da orain topatzea, liburua orain dela gutxi atera da, edozein liburu hendatan aurkitu edo bestela enkargatu daiteke erraz eta egun gutxitan enkartzen dute ez baldin badago, eta bestela Libros del Cao argitaletxaren web horrian ere eskatu daiteke eta gasturik gabe bidaltzen dute etxera, beraz, bueno, pixka bat bilatu ezkero oraingo momentu honetan erresa da liburua eskuratzea. Eskerrik asko Ander Izagirre gurekin egoteagatik eta hau bezalako liburu hain polita idazteagatik plazerra da. Euskal Herrian horrelako sortzaileak izatea munduko karrera onenetaz idazten. Eskerrik asko, esan bezala denboragatik eta egindako lanagatik, eta horrengo arte, zaindu. Eskerrik asko zuei eta Giroaz gozatu, aldegun neurrian behintzat. Aldegun neurrian.